Ta ja hasierara berriz, zure proiektuaren hasierara, ulertzen dut gaiaren inguruan dela euskal edukia eta euskal kultura, euskal herrin pasatzen diren hainbat gauzen ingurun, ez? Ulertzen dut euskeraz egitea, baino edozein proiektu asterako orduan, ez? Askotan pensatzen da. Euskeraz, gazteleraz, ingelesez. Euskeraz egiten badut, jende askora mugatzen naiz, jende oso gutxik, bueno, ez oso gutxik, baino jende gutxiagok ikusiko du, ez? Eta zuk proiektua asterak orduan, horren inguru ze ideia izan zenitun, eta orain ere, adibidez, Mister Euskaldun itzultzea edo lako gauzak. Bai, ni proiektu hasi nuen egia esan, enun asko pentsatu, bueno, ikusi nun Mr. Wonderful estiloko gauzak ez zeudela euskeraz, eta iruditu zitzaidan idea hon bat, euskerazko zerbait itia, eta, klaro, ni beti nire lehen hizkuntza bati euskara izan da, eta usteet horrere eroso sentitzen naizela, o idea hobia dazkatela, o euskarazko esaldiakin gehiago sormen handiagoa dakatela, eta enun asko pentsatu, bueno, nahi nun euskaran alde zeo egin, eta hasi nintzen, eta harrera neukizun egia da merkaua murritzo dakaula, eta egia da baita ere zuk esatezuna askotan galdetzei guela, zergatik ez gazteleraz, o gazteleraz, bueno, gehiago zabalduko zian irudiak, o inglesez, baina hori beti galdetzei gue euskara zite ditugu nahi, alderantziz ez da gertatzen. Zoritxarrez ez. Inorrek ez dira galdetzen gaztera zituen, eta zeba ez tezu inglesez ziten, azken euskaldu nahi betiko galdera da. Gutxitzen zaigu ere alde modu batez. Betiko galdera da, eta, bueno, nik uste ez deula ere justifikago azkenen gure hizkuntza da, eta, bueno, nik guztua egitet. Eta listo, igual egun ematen beste proiektu bat ingoa nun, igual inglesez o gazteleraz, ez dakit ez ditu, ez esango. Baina Mister Euskaldun euskera sortu zen, da hola geldiuko. Bai, eta nik uste ere Mister Euskaldunen era naturala euskeraz dela. Azkenen euskal kulturako gauza dira, dana euskeran inguruan indako gauzak, euskaldunon inguruan, orduan euskera ni uste ondo gelditzen zaiona euskera dela. Eta adibidez ere, orain gero eta gehiago baditugun baliabideekin, euskera eremu digitalean toki irabazten ari da. Eta zuk nola ikusten duzu euskal eduki sortzaileen panorama, gehien bat digitalean? Bai, nik, ikusten ziot alde honak eta alde txarrak. Alde honak, zuk esatezun bezala, gero teknologiakin gero eta gehiago zabaltziak hau, hori azpititulua jartzea dazkau, ez dakit, Twitterren adibidez, zure tweetak itzultzea dut ere bai. Bueno, gauza horiek, usteet onuragarria izango jala. Bestalde ikusteet, euskal sortzaile gutxi daudela, irutze zait, ez dakit, igual berdeu erreferenten bat, igual musikan berritxarrak izan dan bezala, igual animatu ditula beste talde batzuk euskera zitea, igual berdeu euskal youtuber famatu bat animatzeko beste euskaldunak euskaraz eduki aitea. Eskotan gertate zait, TikToken eta ikusteet euskaldun jendia bada, hola, nik iotzet, guain TikTok oso gutxi erabiltzete, baina ioet bideon bat eta jendia parte hartzeu, baina gero behaien perfileta sartzen ari eta inorrek ez du euskeraz edukia igotzen. Danak, gaztelera. Bendur moduko bat da, eta adibidez ere, ez dakit, ez balin bada nola baiteko boom bat izatea euskal gizartean, zaila da ere, ze euskal sortzaileak badira, baina oso txikiak dire eta igual zaila da ez, euskal herri maila guztian edatzea. Baina orain ere, hainbat ekintza eta plataforma sortzen ari dira, euskal eduki sortzaileak laguntzeko eta. Oain ikusi nuen dela gutxi Twitch euskera zaizuela jarri, gero... 2000 Twitch, eta sortu eta play ere, adibidez dela euskal eduki sortzaileak izaten hasi nahi diren jendearentzat, tutorialak, plataforma bat
besteak ezagutzeko eta zure lanak ere bertan ikusarazteko. Bai, oso ondo da. Gero bai, Bai, ikusi bai. Disney euskeraz, Netflix euskeraz, nahi duela. Bai, Ba, bai. jendia bintzat moitzea, eta, Bai, bai, bueno, mugitzen nahi da, eta poliki, poliki, eskertzeko, poliki, bai, poliki bai. lan egiten, ba, lortuko dira gauzak. Adibidez, lehenago ipatu dugun azpitituleekin edo orain ere itzultzaile automatikoak eta prestatzen ari dira, eta baita euskeraz. Eta zuk uste duzu euskarazko edukia noizbait edo modu batez edatzen aldela Euskal Herritik kanpo? Nik uste baiet. Horrelako erramintakin azkenen produktua ona baldin bada iritsikoa. Eta gero ere bai izan behar du produktua neutroa esango nuke. Adibidez, Bai. nik nire humorea o nire esaldiak adibidez euskeraz bakarri daka, zentzua gauza batzuk. O euskaldunon artean bakarri daka. Gero beste irudi batzuk, bai, beste irudi batzuk igual neutroa dira eta mundu guztiantzat dia xelebriak. Baina beste gauza batzuk dia hain adibidez, txinga batu jartzen baitu, jendeak ez daki ez da zerrian txingak. Bai, adibidez, igual kontestu gehiago beharko zuten, ez? Esaldi bat moldatzen badet euskeraz, euskeraz bakarri daka zentzu hori, orduan zaila da beste hizkuntza baten. Igual, gero beste gauza batzuk, bai, baina adibidez, pelikulak eta holako edukia nik usteet euskerazin eta gero azitutula jarrita, bueno, adibideak daude handia bai. Arrakasta izan dute. Bai. Ezkenen, bueno, produktu hona baldin bada, euskaraz izan da ere, mundu mailan arrakasta izatean ere ustez. Gainera ere, erran, ez dakit, kanpotik ikusita, gure kultura bereixia da, edo modu batez ingurukoekin konparatuz arraroa ez, eksotikoa bezala, eta nik uste horrek ere saltzen aldula. Bai, ezkenen ezberdinak gara, eta bueno, ezberdina izateak bai saltzeu. Alde ona ere izan barko zuen, ez, jo, Hori da. Alde honen bat euki berdeu. Eta gero, adibidez, lehenago ipatu dugu, ez, diru sarrera batzuk dituzula, baina hortaz bizitzeko ez duela ematen, ez? Eta zuri gustatuko litzaizuke, Mister Euskaldunen edukiaz bizializatea. Zure bizitza hortara dedikatzea. Bai. Gustako zitzaidan. Azkenen, gustatzen zaiten zerbait da, gustatzen zait marraziak itea, gustatzen zait xelebrekera pentsatzea, bideoak itea, alako gauzak iteak gustoko dakat. Orduan, gustako zitzaidan, hortaz bizitzea. Egia esan, nik ere ez tetela dana eman, panek alaukera, badan alakoet, nire lan alakoet, eta horta dedikauko naiz, eta jongo naiz den eta saltzea, bestea. Nik ez dut ere ez naiz arriskatu. Bai, paus hori ematera, ez? Claro, gero igual gaizkatatzen, bai. Bueno, guain bitartean, bilan horiekin, nabila, bilakin moldatzen naiz, hola jarraitzen. Poliki ez, gauzak egiten. Igual ikuste, honek, emateu, da, honta dedikauko naiz, da, nire energia guztiak hemen jarriko ditu, eta moituko naiz, eta baina guaingoz ez dut ikusten. Zaila da, Zaila da, Baina, poliki eta igual noizbait inflexio puntu batera heltzen zara, edo aukera duzu, eta aizu. Bai, baliteke, guztiko da, jongo da ikusten. Bai. Ta bukatzeko, ez, 5 urte pasa dira, 5 urte egon zara Mister Euskaldun proiektuan, eta adibidez zure burua ikusten alduzu hemendik 10-15 urteetara martxa hontan Mister Euskaldunekin jarraitzen. Ez da, ezkenen ni jute naiz egunerokun, ez? Batzutan, pentsatzen, hau noiz arte, igual beste proiektu baten hasiko naiz, ez. Batzutan kostatzea jarraitzea, batzutan, gora bera bitzea bai. Baina, guaingoz jarraitingoet, eta, energiakin nago, eta ez da egita, esmendik 10 urteta, gero ere bai, edade kontuare bai, batzutan, adina. Ja, nahi, parranda pasatu izkit, parranda, iruko irudia, ez da egita, ez laga,
irudi berriak egiten hasi, guain hasiko naiz, irudiak Misterio Euskaldun bere semiakin, ez dakit zer, horako gauza, bueltote burura da. Esate, jo, ez dakit, batzutan ez dakit nundi jo. Ja, bai. Polita da ere, adibidez, eduki sortzaile bat, musika talde batez ikustea, prozesu hori, bai, eta polita da, eta ere aldaketa eta evoluzioak lehenago aipatu duguna, ere. Bai, nire azkenen hori, hasieran igotzen dituen gauza eta guain igotzen dituna seguna ja pixkat aldatu diala, baina hori, bai, batzutan pentsatzen, nire jarraitzaileak ere, ez dakit, ze edadetan dauden, bat, ez dakit, claro, horiek esartzen dijo, narekin batea, baina, bai. gazte berriak iristeia, zaharra dira, bai. nire edukia nahiko, bueno, publiko guztian eta bai, nik uste dut baietz. Oso orokorra orokorra dela eta... Bai, baina batzutan pentsatezu hori, hainbeste zai urte eta gero, ez dakit, ideak eduko dituten, o ja, errepikatzen nahi naizen, bai, holako dudak beti sortzea, eta ez dakizun noiz arte aguantauko nonek, igual egunen baten ja, bueno, danak bai, batean desagertu edo, bai, holakoa da... Jungo bai, guaingoz, bai, jarraituko guaingoz, baina, bueno, ez dakit, noiz arte irango. Bueno, eskerrik asko, elkarrizketagatik, onaino haietu da, nik uste interesgarria izan dela ez, eta zu hobe ezagutzeko aukera izan dugu zure jarraitzaileak, eta eskerrik asko, aukeragatik. Zuri gonbidatzagatik. Bueno, azpian komentarioetan utziko dut bai zure sare sozialak, nire sare sozialak ere hor daude, eta hoxe baita webunea denda bisitatzeko, eta ber animatzen den jendia ere, Berde. Hoi da. Oso, no. Eta bueno, eskerrik asko, eta ber, noizbait ikusten garen ez, bertze egoera batin, eta ez hain online izan ta. A ver, suertia da onda, laizte uste diguen ja normalidade berrira, eta, bueno, ikusteko aukera kaun egunen batian. A ver. Bueno, ikusiko gara, Vale, Aio! Aio, eskerrik asko.